Esarritako sententzia eta sententzia hori betetzerakoan izan ziren baldintzak aztertzen ari gara, eta askorentzat ulertezina da, eta Jone Goirizelai abokatuarentzat behintzat guztiz ulertezina da. Bere ustez, egindako delituaren araberakoa eta logikoa izan zen sententzia, baina ez sententzia nola bete zen. Egindakoarekin zigorra, nik uste dut ondo emonda dagoela, lotura zuzena dauka bururatze, gertatutako gauza guztiak eta laporatzen dutzien gauza guztiak, kode penalaren indarrean zegoen bere momentuan zigorrarekin. Eta gero beste gauza bat importantea dana da, esatea, zigor hori, hainbat kasutan gertatu dan moduan, kasu honetan ez da gertatu. Erratifikatua izan zen, instantzia guzti desberdinetan. Hainbat kasutan, adibidez torturaren kasutan edo beste kasu desberdinetan, errekurso jartzen duzunean edo atxera botatzen dute eta zigorra bajatzen dira, edo azken finean indultuak ere emonten dira olako kasutan. Kasu honetan hori ez da gertatua izan. Baina azken finean indultuaren antzeko gauza bat lortu izan dute zigorrek ez dituztelako bete. Hau guztia ikusita Audientzia Nazionalak juzgatzeko garaian bi neurgailu ote ditu. Batetik ikusi dugu, Galen sententzia nolakoak izan ziren eta inplikatuek bete zituzten zigorrak ere bai, eta orain beste adibide bat datorkit burura bapatean eta gaur-gaurkoa gainera, bateragune auzia. Entzun Jone Goirizelaia. Zenbat urte bota zituzten Audientzia Nazionalean Galindo eta beste guztiei, eta zenbat bete dute. Hemen kasu honetan 6 dekie betetzeko 5 beteta eta barruan daude. Estatu Espainolaren legearekin kalean egon beharko ziren, baina hor daude eta beteko dute osorik. Orduan, hori ikusita, urtebete bakarri geratzen dela, eta benetan jurisprudentzia iaia gehienetan esaten dute, askatasun kondizionalean jarri beharko dituztela olako egoeretan daudenan zergaiti. Bestela, azken finean sententzia llegaten danean, estimatzen badute, hau da, onartzen badute jarritako elegitea, zentzurik ez zuela izango. Esaten dutxo, arrazoia izan duzu, baina kondena osoa bete duzu. Azken esaldietan, segura eski ulertuko zenioten Jone Goirizelaiari, bateragune auzia Estrasburgera eramango dute, Espainian gaia nola aztertzen duten ikusita. Baina horri heldu aurretik, hori ere jorratuko baitugu eta mai gainean izango dugu. Horri heldu aurretik, bi kasu hauek, bateragunek eta Galen auziak erakusten du Audientzia Nazionalak bi neurrigailu dituela juzgatzeko garaian, Jose Felix? Galdetzeko moduan dago erantzuna. Nik galdetu egin dut. Erantzuna, zuei dagokizu. Audientzia Nazionala berak zalantzan dago, bera, hasieratik. Oso aurretik batzetorren beste tribunal bat, orden publikoa, eta batzuk zuzenean pasatu ziren batetik bestera. Hori hasteko audientzia. Baina lehen aipatu duzuzuk eta igual ez da nahiko azpimarratu. Zenbat hilketa Galenak eta zenbat juzgatuak izan dira. Galenak 27. Okerrezpanaiz, 27. Ez, 27 hildako eragin zituen Galek. Okerrezpanaiz, 27. Epaituak zenbat? Segundo marei, eta zer gehiago. Osea, hori ez dugu nahiko azpimarratu, hor, ez dute jaramonik egin, ez daukate interesarik, eta hori horrela da. Eta hauek, Galindo eta hauek igual gauzak txartu egingo zuten, baina gureak ziren, pentsatzen du estatuak. Eta hori Felipe Gonzálezek esaten du, bere elkarrizketa horretan bilazena argi eta garbi. Hori ez zetorrela gobernutik, eta seguro dagoela Rodier Galindo gizon honradua dela. Esaten du, horan hitzez hitz. Eta gero, beste general batek esaten zuena, bigote duna... Casinello. Ez, Rodier, delegadu izan zen, gogoratuko naiz amaitu horretik. Horreri galdetu zioten, baina, usted cree que el gal verde ez de intxaurrondo, eta berak esaten zuen seguro ez. Hangoa izan bazen, hilda hauek agertuko ziren Frantzian, que solo está a 12 kilómetros. Eta hori horrela da, osea, orain tontuna egingo gara, edo igual exceso bezala azalduko dugu hau, baina gauza sakonagoak izan ziren. Eta gero ze babesa Guadalajaran politiko hauek, nortzuk joan ziren kartzeletara, hauei babesa ematea, babesa politikoa. Audientzia Nazionalak neurtzeko bi gailu ditu, bi neurgailu ditu? Nik uste biztan dela bi neurri ditu, eta hori onartezina da. Nik uste dut oraindik ere indarrean daudela
tribunal eta jurisdikzio bereziak eta hori gaur egun ere onartezina da. Ni uste horrekin behin batean bukatu behar dela eta gauza normaldu behar direla. Zure uste ez dauka logikarik horrek? Ez dauka logikarik eta iruditzen zait bateraguneekin gertatzen ari dena nahiko larria eta eskandalagarria. Eta logikarik zergatik ez dauka? Etak besteak beste indarkeri orain dela 3 urte amaitu zuelako? Edo Xabierre pentsatzen du logika badaukala? Ez, nik ez nuke esango hori. Nik uste dut hor, kasu batean, eta eske gainera nik uste dut hor, konparatzea bi kasu hauek edo ekartzea biak batera, alde batetik hor, bete ziren hor pena horiek Lasa eta Zabalaren kasuan eta Bateragune kasuan, nik uste dut, ekartzea aldi berean eta konparaketa bat egitean, nik uste dut ez dauk inolako logikari. Jarri genezake hainbat kasu konparatzeko, baina nik uste dut hori... Xabier, bi muturreko jarri ditugu, gaur-gaurkoak direlako, eta batean ikusten da nola sententzia legezko izango zen, baina urtetan ez den inondik inora bete, eta betean ia osorik bete beharko dute. Ez dauka zer ikusirik bestearekin, eta nik uste dut hor kasu desberdinak dira, eta horrela ikusi behar dira baita ere, eta pasatutakoa baita ere desberdina da, eta nik uste dut... Desberdintasuna bai, ituzte, lehenengo zure galderari erantzunez biztan da, kode penalen aplikazioa eta sententzien aplikazioa oso diferente egiten dela kasu batzutan eta bestetan. Hori biztakoa da, ez? Baina ez dezagun ahaztu, ez bakarrik etako eta galen artean, hor dago doktrina boti nola aplikatzen dan da doktrina tuixa nola aplikatzen dan. Edo beti izaten dana, aberatsek dirudunek beti ere justizia ere bere alderago izaten dute pobre baino. Zer dutena, realitatea munduan hori da. Eta kasu hontan, halako mina daude, denok ulertzen dugu. Minoiek, korapiloiek nola askatzen diran dago problema. Eta niri kezka hundina emate ditana da. Olako pelikula ateratzen denean, badirudi izan beharko lukeela korapiloak askatzen joateko. Eta kontrako eragina baldin badauka. Zeratik, jende hasten baldin bada, ez dakit ez duke nahi, baina hasten baldin bada, hain zuzen esaten, eske pelikula honekin ez dakiz zer, hau da penagarria, eta batez enik horregatik errebindikatzen dut jarrera politikoa. Politikoek ezin dute gauza hontan, ez da sentimetro bat ere ireki alako jokaerari bere aterik, ez? Zure galderari erantzuteko, ea bi neurri dauden audientzi entzutegi nazionalean begira, eta Jose Felixek esandakoari lotuta, ni naiz demokraziarako epaileak taldearen partaide, ja urte asko da mazkitor, eta oain dela ez dakit, 25 urte, 25 urtetako, 25 urte egiten genituen kongresuetan, askotan, urteroko kongresuetan, askotan bukatze gendu, ez dakit zenbat reibindikazioekin, baina oitako bat izatezan beti entzutegi nazionala bertan behera uztea. Hori eskatzen gendun guk gure taldean, Jodespa Demokrazian, aspaldian. Ja, garai haiek igaro ziren eta arezkioz ez dugu eskatu. Eta ze arrazoi dago jarraitu dezan? Bere existentzia beraz beti izan da oso eztabaidagarria. Gero hori existentzia. Eta gero erabili izan dituen irizpide juridikoak ere bai izan dira apartekoak, normalean beste organutan erabili ez diranak edo behintzat berriak. Hortikan sortu dira doktrina berri asko. Eta, batzuk adibidez, Guardia Zibilen edo polizien txostenak nola hartze ziren perizia moduan, eta gero bertan bera utzi zuten baita ere beste doktrina baten bitartez, egunkariaren epaian adibidez, baina hori izan da mundu juridiko aparte, nola baita esateko. Baina areago joan nahi nukenik, bi neurri daude baita ere, bi oiztak izen bat neurri desberdinak justizia arruntean ere bai, eta torturakin gertatu dena Estrasburgotik etorri dan jipoia izan da zuzen ere ez audientzi nazionalean, baizik eta justizia arruntean ikertu nahi ez dalako. Justizia arruntean, noski, entzutegi nazionalean epaile batzuk entzute zuten, detenituk eta zer esaten zuten, haiek ez zuten inolako jaramonik egin, baina gero salaketak jarri zirenean epaitegi arruntetan zen, eta epaitegi arrunteei dagokie hori ikertzea eta epaitzea, hor ere ez da inolako pausorik eman. Beraz, kuestia ez da bakarrikan ze organu, baizik eta orokorrian jarrera politiko eta bultzada politiko bat izan da, dudik gabe. Eta bukatzeko, eta Lasa eta Zabalan kasuan daukagu epai bat, nik uste, ez dakit,
zeruko astro guztik bat egin zutelako bere garaian. Koinzidentzia pila bat izan zen, bueno, Gartziarena noski, Jesus Garzia komisarioarena bere profesionaltasuna, bere zintzotasuna eta bar, eta gero barne ministerioan zeudela, Margarita Robles, hemen Joan Mari Jauregi, eta Bellokek utzi ziela egiten. Eta justo izan zen, eta gero baita ere, ez dakit gaur egun, egiten esaten dut, ez dakit gaur egun, posible izango zen olako prozesu judizial bat aurrera eramatea. Bueno, gaur egun ez dakit. Jarri dezagun. Baino zalantza dauzka. Oain 10 urte jo dezagun. O bost, o 15. Ez zure hildotik jarraituz, giza eskubideak eta prozedura juridikoak normalak ez ditu errespetatzen audientzi nazionalak, ez? Hori argi dago eta Europatik ere hori agertu da, ez? Nik demokrazia batean gaudela, etortzen dut, hori ez dut ere dudan jartzen nola, ez? Baina gila da, torturak ez ikertzea eta prozedura juridikoak ez errespetatzea gure demokrazia okerragora joatea egiten duela, ez? Eta nik hau ere azpimarratu nahi nuke. Nik bateragunearekin uste dute diferentzia batzu badaudela, ez? Eta beste da, bateragunearekin edo hor kartzelan dauderekin pasatu dana da, ez bakarrik epaileek erabaki dutela, baizik baita ere araudi propio bat egin zela hortarako. Eta hori ez da epaileena, hori da politikoena. Eta hori ere salatu behar da. Azken aplikatzen ari zaiena da propio momentu batzutan egin zen araudi bat, eta nik uste dut, ni ordun ez negoen ados, baina nik uste dut orain deno jarri beharko gendukela ados, araudi hori desagertu dadila. Zatik, bere egunean ondo ikusi zutenak ere iruditzen zait, momentu hontan gauzak dauden bezala ikusita, esan beharkatu lutekela izu, araudi hori kendu dezagun. Xabierrek nola ikusten du? Arekin juzgatzen. Araudi zein da, alderdien legea. Alderdien legeari esker, hain zuzen ere, lortu dugu gaur egun daukagun egoera. Beraz, hori esatean ikuste dut, oain kendu behar dela. Ni esaten nahi naiz, konbentzituta zeudenak ere... Zuk esan duzu kendu egin behar dela. Xabier? Nire ustez ez da aliegatu momentua horrelakoa, edo hori ikentzeko. Nik uste dut horri esker lortu dugu, berriro diot, gaur egun daukaguna, eta geratzen da oraindik pausu batzuk horre eta ja behin betiko desagertzeko, eta horrezegatik, ez da aliegatu momentua. Bateraguneari aplikatzen zaio gero? Bai. Eta hori ondo ikusten duzu? Bai, noski, nik uste dut hor, bateraguneko hor euren asmoa zen, etarekin batera, berriro sortzea, hor indar bat, estatuari, aurre egiteko, beraz, nik uste dut, erabat, Luis Aramburu, azken batean, egoera berezia, noren eskutik dator? Ez dator eskubidezko estatuaren eskutik, ez, dator etaren eskutik. Etak diarduelako berean, oraindik indarrean daude lege berezi hauek. Etak eman dituen erabakia ala balitz. Markatu, lege berezi hauek eman dute oso fruitu emankorra. Eta Xabierrek dion bezala horri esker, nolabait ere... Ni ez nahi sortan diskusioan sartuko. Horri esker, eman zaio nolabait ere akabera etaren bideari, eta oraindik eta ez da desagertu. Desagertzen den instantean... Ez da gaudemen, Ez da gaudemen. Beste ikuspuntu bat balima duzu emateko gaudemen. Beste puntu bat da, nik ulert dezaket norbaiteko hori ala uste izatea. Eta nik ulert dezaket, zukola pentsatzen duzu, eta bere egunean behar zen. Neri zailago egite zait. Esatea, hau etagatik egin zen, eta etak eman dituen pausoak eman ditu, eta guk lehengoan segitzen du. Ez ditu guztiak eman. Bueno, guztia ez da sekula mundu hontan ematen. Eta zuk ez duzu bat pera eman behar besteak danak eman arte. Osea, zuk uste, eta niretzako, respetatzen dut beste iritzia, baina momentu hontan esatea kartzelan dauden hoiek, segi behar dutela kartzelan, beren ekintzak politiko utxean dabiltzanen? Arrazo judizialek ikusten dute Arnaldo Otegi eta besteak kartzelan jarraitzeko? Xabier eta Luis, arrazo judizialek ikusten duzue kartzelan jarraitzeko Arnaldo Otegi? Hor sententzia bat egon zen, eta nik uste dut hor ez daude arrazoi politikoengatik hor sartuta edo kartzelan. 5 urte eman da 5 urte egon behar dute. 6 eman eta 5 dara mazate. Hor ez dakite egin behar da sententzia, eta nik uste dut... Batzutan. Eta galentzuk esan duzu legea bete dela. Orduan hor jendeak esango du, hor non dago desberdintasuna? Lege bera alda?
Ezartzen zaiena. Hor bere garaian horrela izan zen, eta agian bestelako izan beharko litzateke baita ere, kasu horretan. Arrazoi judiziala ikusten duzu? Ezin dira konparatu, adibidez, Arnaldo Otegiren kasua eta Xeroki edo beste zenbaiten kasuak. Zero diferenteak dira. Nik uste dut, gaur egun, gaur egun, nik uste dut, Arnaldo Otegik egon behar duela, kanpo etxean egon behar duela, eta politika egiten jardun behar Beraz ez duzu arrazoi judiziala ikusten, dagoen Horretarako ez lekuan dut kartzelan ikusten. egoteko. Hala ere ez dut auzitan jartzen legearen ontasuna. Nik uste dut zilegizkoa zela lege hori eta politikoki oportuno izan zela. Eta hor daude berezeak, bere maitzak. Oain, ezin dira konparatu Galindo, Otegi eta Txeroki. Zero diferenteak dira. Joanes? Bai, labur, Xabier, lehen esan duzu on atera diren bi kasuak ezin direla elkarrekin konparatu. Nik uste du baietz, konparatu aldirela. Oso garbi dago, Lasa eta Zabalanen kasua izan zen orduko gerra zikinaren ondorioa. Eta batera egune kasua da gaur egungo gerra zikina modernoaren ondorioa. Eta nik horrela konparatzen ditut. Metafora bezala esaten duzu hori. Lege demokratiko bat da lege zikina, edo gerra zikina, zure ustez? Nik uste dut lehen epaitegi nazionalaren inguruan eta aritu garenean, hori esateko geratu zait. Nire ustez, hori mantentzea gaur egunean, da estatuak gaur egunean daukan gerra zikina beltziko estrategia modernoa. Nire ustez hori esatea ez du zentzurik. Barkatu, baina nik uste dut hori lege erabat demokratikoa da, eta beraz nik uste dut aspektu batzuk edo egoera bat mantentzen den bitartean, nik uste dut dauden legeak mantendu egin behar dira. Zuk uste duzu, gaurko egoeran egon izan bagina lege egin zen garaien lege hori egingo zela? Lege hori. Estarribuko baiiztu zuen lege hori. Esan behar nuen nik ere bai. Osea, gaur gauden egoeran egon izan bagina lege hori egin zenean, egingo zen lege hori. Malizko lan, burnirik ez. Agian ez, beste egoera batean gaude. Horixe esaten dunik. Beste egoera batean gaude, baina eta guztiz ere, mantendu egin behar da duela ez dakizen bat urte, edo 10-11 urte, martxan jarri zena. Nik diskusio hori, lurtz zaizuk pentsa dezakezula ondo zegoela, eta nik gaizki. Ezin dira konparatu urteak, dio. 2003an, barkatu, beharrezkoa zen, erabat beharrezkoa zen, lege hori martxan jartzea, noski, orain, gaur egun beharrezkoa da hori mantentzea. Jose Felix, ez da bailagarria zen bere momentuan ere, baina Estrasburgora jo zuten, eta Estrasburgo esan zuen, ondo zegoela, eta bueno, kito. Baina orain ikustea, hori bete behar dela kasu honetan, adibide honetan, eta jakinda zergaitik daude kondenatuak, eurok eman zuten esplikazio bat, gu nahi genduen egin hau, eta hori egin da. Osea, horrez dago, nik uste hor, estadua badakiela, batez ere Euskal Herritik kanpo gehienak ados daude, konforme daude, Otegi hor eta zenbat eta gehiago hobe. Eta orduan ez, badaukate hor badaukate nundik lotu hori eta ez daukate interesarik hori aldatzeko. Gero, zer gertatuko den Euskal Herrian, Arnaldo kalera ateratzen diren, batzuk esango dute, zuek egin dezute hemen Mandela bat. Eta orduan hasiko dira beste kritika batzuk eta abar. Bai, ze azkenian, igual Arnaldo horrentzat ez da oso kaltegarria izan, hau. Ze Arnaldo bere jentearekin ere kalean egonda, eta bera sufritu gabe, bere politika martxan jartzea, igual gogorragoa izango zen, baina bera jasatzen ari da, hori eta... Jagoba uste dut ez dagoela dos, Jagoba? Ez dut uste Arnaldo Otegi gartzelan egon behar denik, ez dut uste. Hori argi utzi nahi dut. Baina konparatzea Mandela eta Arnaldo Otegi, haizu, errespetu handikin Arnaldo Otegiri, baina, haizu, benetan oso historikoki oso peligrosoa da. Bueno, historia, ikusiko dugu. Eta gero bigarren asuntoa, Lasa eta Zabalaren asuntoan, eske, zeuk esan duzu, Lasa eta Zabalaren kasua, nolabait galetik datorrela edo galen ez dakit emaitza bat da, ez? Galen lehen ekintza izan zen. Bai, lehenengoa izan zen. Baina, karo, zergatik sortu zen galak?
etari erantzun bat emateko, ez? Orduan, claro, asunta da, bueno, Lasa eta Zabalaren kasua, galaren emaitza bat da. Bueno, bai, baina etak bebai sartuta dago. Ulertzeko eta nolabait ez dizut esango justifikatzeko, baina... Ez, nik ez dut justifikatuko, baina asuntoa da, bebai, eske nik batzutan harritzen nau, gatazka politiko batean beti bi parte dauz, bi. Eta bakoitzak aurrean dagonari kristonak botatzen dio. Eta aurrean dagona da erruduna. Eta berak dauka errua, oin daukagun egoerakten. Ba ez, behitxu. Hori, Jakoba, hain garbi da hori ezetz, nik adibide bat jarriko dut. Batzuk egon ziren. Hemen gutxi edo asko... Barkatu, Jakoba, Jose Ramon hori da. Izango ziren errudunak beste... Jakoba, nik aizuzen dit leheno itxegin dut bi parte egitean etzako oso arriskutsu da zeatik. Egia da, Lasa eta Zabalaren historia hortan, sikiera sententzi bate onda, eta sikiera 5 urteko kartzela. Zuek ikusi duzu eta barruan, etak, bere barruan horrelako zerbait egin duenik, bere ez. Osea, oraindikan etak eraildu joiez, baina ez atentaduak izan zituelako, baizik, bake prozesu, berak atera nahi izan zuelako. Osea, nik ez ditu bi aldea konparatzen. Nire zei bi aldean gauza arras desberdina eta jokaera arras desberdina daudela. Baina horrek ez du esan nahi ez duena. Osea, izan du, batetik, danok ulertu behar dugu, ze kontestutan sortzen diran gauzak, baina beste bada, gauza batzuei esan behar zaie, kontestu hau ez. Barkatu. Nik adosenago horrekin, hemen ez da gertatu Irlandan bezala bi ejerzito edo bi fronterik egon direla eta horiek gudan egon direla. Nik eskema hori eta relato hori nik ukatzen dut argi eta garbi, baina bateragunerako kontura bueltatuz, guk ere kontekstu soziala edo kontekstu politikoa kontutan hartzen baldin badugu, legeak ere, eta mundu judizialak ere, kontekstu sozial berria ere, kontutan hartu behar du legeak aurrera eramateko, ez? Eta argi dago, Txeroki eta Nardotegi ez direla gauza bera, eta hortan ere, relato, viktimizazio, relato interesatu bat ere agertzen dela ezker abertzaletik, baina politika egiteagatik gaur egun, politikan egiteagatik kartzelan segitzea, nik uste dut lotsagarria dela 21. mendeko demokrazia batean. Hori kontutan hartuz, leheno esan dudana, ez dudala konparatzen bi violentziarik, eskema hori bertan bera eta bukatzen dudala gainera espreski, eta esaten dudala Txeroki ez dela preso politiko bat, horrela ulertzen den moduan, baina Arnaldotegik eta besteak politika egiteagatik oraindik hor egotea, ni uste dut lotsagarria. Ez daude hor politika egiteagatik, hori lehenik eta behin. Daude kartzelan, hor talde terrorista batekin bat egiteagatik. Eta beraz hori frogatuta geratu zen. Bat edo kontra? Bat, diot, etarekin batera planifikatzeagatik zio zer. Eta nik, Jagobak, behin eta berriro, aipatu dituzu ja, irutan nik uste dut hor konflikto edo gatazka politikoarena. Eta nik uste dut hemen ez garari hor konflikto politikoari buruz. Nik uste dut gatazka politiko bat egon daiteke adibidez, orain, Katalunian. Horre ziuk edo masek horre proposatutako edo horre gatazka politikoa bai, hori da. Baina galerarekin gertatutakoa eta etarekin gertatutakoa ez da gatazka politikoa, da gatazka terrorista bat edo arazo terrorista bat zoritxarro gizarte batean. Baina hori nahaztea gatazka politiko batekin edo kontzeptu horrekin ni ez nago bat ere ados eta nik uste dut egoera ez da horrela izan.